da beharrezkoa? Ba, esate baterako urdail babesle bat hartzea. Ez, Maialen. Kolorea, kolorea eta brilli-brillia behar beharrezkoak direlako. Gurekin dira Albina Stardust eta Jogurina Boroba. Albina, iaz baino kolore gehiago jarriko dio urteari, hau da, ze izango da, maitasun librearen urtea? Noski, gure urtea izango da, niztasunaren urtea, kolorearen urtea, eta askatasunaren urtea, noski baina. Hoxera! Eta Jogurina, tulituli egitea! Beharrezkoa izango da, Jogurina, tulitulia beharrezkoa izango da. Guztiz beharrezkoa, benetan gora maitasuna eta gora niztasuna! Txalo bero bat beraientzat, Albina Stardust eta Jogurina Boroba! ¡Gora niztasuna! ¡Gora trabajo!